Aritzurra, 3. puesta gaur musikan, lasterketa gogorra, baina sprinter batek podiumean izan dugu. Nola jundaguna? Bueno, a ver, banekin fuerte neola, eta baina enun espero hemen olako bukara baten 3. itea, así que guztua indakokin, naiz eta 3. premioik ez daun, bueno, etxea guztua jungo. Boskotea indartzu eginda, zor sartu zea, bazenekin aukerak zeudela hori iristeko. Boskote hortan sartu ganen ikusten zan, atzen seitzen magenun entenditzen aurren atzen zai ezala harrapatzea, eta azkeneko zubian beida gehitu geha pixkat, baina, bueno, irabazteko joku hortan, eta... Hoi hartzunen ere postu hona egin zenun, topama bostean sartu zinean lasterketa gogor batean, hanka honekin zaude, nahiz eta sprinterra izan, agian? Hemen zai da, Euskal Herri, baina, bueno, azkenean ari naiz nik uste erakusten hankak eukita burruka daukeloat, gure modun, eta, bueno, hola seituko du. Zorionak. Eskerrik asko.